aukerau deben gaia izen da historiako garai eta pertsonaia esanguratsuek. Ia zer egiten diguten. Aurrean bizi gauza gutxirekin, arropa egiten dugu animaliekin, zu asmatu dugu makil batzuekin, eizean gabiltza gure lagunekin. Gu Egiptotik gatoz herri aurkeztera, Farao eta Kleopatran berri ematera, gure gana etorri Nilo ezagutzera, piramideak eta herria ikustera. Greziak asko erakutsi dio munduari, garrantzia emanez beti zientziari, filosofia eta baita arteari, eta gainera ditugu jainkoak ugari. Erromako herria indartsu handia, soldaduen indarra da izugarria, dena da garaipena, dena irabazia, menpean hartu dugu Europa guztia. Erdiaroan daude errege sinpleak, haien pelota eginez dabiltza nobleak, gero apaisak eta gerlari trebeak, nekazaria gara soilik langileak. Gure aro modernoan kriston aurkikuntzak, imprenta zabalduaz ideiak ta hitzak, kolon Ameriketan arrotuaz hautsak, amaiera eman digu Frantziko iraultzak. Baserrietan guia aspertu egin gara, eguraldi txarra eta dena galera, industria zabaldu ona eta ara, deno mugitu gara lantegietara. Bere
Sufragista gara eta ez gaude alai, botatzeko aukera noiz iritsiko zai, lantegietan umerik ez dugu ikusi nahi, gu beti izango gara mundu aldatzeko gai. Soldaduak besteen aginduetara, bi gerra mundialetan ibiliak gara, gerra horiek amaitzeko Hiroshiman danba, ikasiko tegendun gerra oso txarra da. Gu hippia nahi dugu mundu bat hobea, maitasuna zabalduz denera iristea, bien hemen dago gerra ez dago bakea, horregatik nahi dugu borroka maitzea. Gu gera punkiak ta honena gainera, jedea zarratzean gu arrotzen gera, musika gogorrak ingoaz gozatzera, beti biltzen gera oiarren antzera. Teknologi berri ez bizitzari ekin, dena egiten dugu ordenagailuekin, eguna pasatzen deu mugikorrarekin, mundu aldatu dugu teknologiarekin, mundu aldatu dugu teknologiarekin. Bueno, hauxe izan da munduen garapena izetik gehiegi izango litzake, baino txalo handi batekin agurtu ditzagun. Ni naiz esne bidea eta hau da kontaketa, aspaldi gertatu zen kriston lerketa. Nire barruan daude 8 planeta, sateliteak eta izar da kometa. Guztia naizen ez obera izpiat, nik berotu oi ditu lurreko piztiak, landarea behar naute sortzeko jakiak, niri esker bizi dira izaki guztiak. Ilargia naiz eta badaukadiz dira, aldatzen naiz sarritan txikitik handira, platano formara edo gazta irudira, maitasuna indatzen nane hori begira. Izarra gara eta zeruan gaudegu, ipurtargi txikien dizti
daukagu. Izarruxoak ere zerua igaro du, egunez itzalita gaua pizten dugu. Hartzandikoa gara eta espaziotik gatoz, Orion dar txikia guratzetik datoz. Zuek beti zaudete gu ikusteko gogoz, hori egiteko aukera soilik teleskopioz. Meteoritoa naiz eta espazioan agertu, jadanik pasa ditu nik hainbeste leku. Belurrera erori eta dena lertu, dinosaurio guztiak ziren desagertu. Planeta naiz ta badut hainbat neke, ni kontuan hartuta gu molda gaitezke. Denak nire gainean bizi zaitezkete, baina zaindu ezean desager naiteke. Aurora boreala naiz kolore denetan, zeruan azaltzen leku hotzenetan, batez ere gauean martxo guztietan, ipar polora joaten naiz ni oporretan. Gu zulo beltza gara ikaragarriak, nahiko iluna gara gainera erraldoiak, zientzialarientzat erakargarriak, gu gero oso politak baina trampatiak. Gustokoa dugunez espazioko saltxa, ilargian eman gendu lehenengo urratxa. Armstrongekin aztertu izartxoen hautsa, Martera joatea da gure ametsa. Espazioko ontziako etea gera, joaten gara gora egan egitera. NASAk bidaltzen gaitu espazio aldera, astronauten garraio taxien antzera. Estralurtarra gara azkarra gainera, espazioan gaude Marten bizi gera. Ez gaude pozik hemen goa zuenera, omnian joan ta zuek menpean hartzera. Egon daizuela zueire, eta txala handi batekin agurtuko ditugu haueke, eta gurren zai gehiuko geha.